Bizitzaren kostuak eta osasun arretak kezka nagusiak izaten jarraitzen dute Euskal Herritarren ia erdientzat. Hala erakusten dute Deustuko Unibertsitateko Bilboko kampusean gaur aurkeztu diren Deusto Barometro Sozial berriaren datuek. Azken hamarkadan lehen aldiz Osakidetza bertan bera utzi dutenak. Ildo horretan, 10-tik 8 uste dute baliabide gehiago bideratu behar direla osasun publikora, naiz eta horrek zergak igotzea ekarri. Izan ere, gehienek zailtasunak izaten zituzten espezialistarekin edo haren lehen mailako arretako medikuarekin hitzordu mediko bat lortzeko. Era berean, inkestak agerian utzi du gero eta kezka handiagoa dagoela herritarren segurtasun ezarekin, 3. posturaino iritsi dena, eta segurtasun politikekin. Garraio publikoa, unibertsitate, ikastetxe eta institutuetako hezkuntza eta azpiegiturak eta errepideak berriz ondoen baloratutako politikak dira. Besteak beste, inkestak agerian utzi du Euskal Herritarren erdiak baino gehiagok botoa emango duela uztailaren 23ko hauteskunde orokorretan. Naiz eta Euskal Herritar gehienek mesfidati egon erakunde politikoekin. Boto emaileen 74%ak ez lukete inoiz Voxen alde bozkatuko, eta 45%ek Alderdi Popularraren alde. Euskadin gizarte gaitzespen handiena duten bi alderdiak.